Egia esan izenburu potoloa daukagu mahai inguruan azkenean orain arte entzun ditugunak batez ere garapen iraunkorreko helburuen inguruan joan dira, ez? Nolait ikusi ditugu hainbat adibide, bai enpresen ikuspegitik, batez ere nola heltzen zaien erronka horiei, baina euskaraz aritu gara hortaz, baina ez dugu espreski hitz egin hizkuntzaniztasunak eta hizkuntzaniztasuna esaten dugunean esan behar dugu batez ere euskararen inguruan hitz egingo dugula. Euskarak ze paper duen ikuspegi horretan, ez? Edo ekarpen horretan. Orduan lehenik eta behin hitz egiten hasi baino lehen nire solasaldikideak aurkeztuko ditut, ezkerretik hasita, nire ondoan Nacho Lekunberri Ormaetxea dago, Mutualiako zuzendari kudeatzailea da. Uste, denek ezagutzen dugula Mutualia gizarte segurantzarekin batera lan istripuen eta lanbide gaixotasunen kudeaketan dihardu eta Euskal Autonomia Erkidegoko mutua erreferentea dugu. Hurrengoa Inez Garzia Azkoaga dugu, bera Euskal Filologian doktorea dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta Euskal Herriko Unibertsitateko munduko hizkuntzen ondarearen katedraren arduraduna dugu. Hurrengoan Miren Dobaran, Urrutia, eta 2017tik Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea dugu, eta azkenik Leire Okarantza Ibabe, bera Fagor taldeko gestio sozialeko arduraduna dugu, denok ezagutzen dugu noski ere Fagor taldea, hainbat enpresek osatzen dute, eta Fagorrek ibilbide luzea du hizkuntzaren kudeaketan, bai? Pixkat, beroketa bat, saiatuko gara elkarrizketa bat egiten, eta orduan, gero ere utzi nahiko genuke elkarrizketarako tartea. Baina orain berotzen hasteko bai, ikusitu, ez? Nolait, 17 helburu horiek dira marko bat jartzen digute, datozen 15 urteetan norabidea nolait markatzen dutenak, baina, eta denok interpelatzen gaituzte, eta ikusitugu adibideak praktikan, ez? Galetu nahi diet, eta hor errondatxo bat ingo dugu bakoitzari, nola interpelatzen bakoitza bere lekutik, nola interpelatzen dituzten helburu horiek, eta nola ikusten duten hizkuntzaniztasuna, eta hizkuntzaniztasuna esaten dugunean batez ere hemendik ari garelako euskara, batez ere esaten ari gara, nola ikusten duten ez egotea hizkuntzaniztasuna 17 horien barruan. Bai, hasiko gara, Nacho, ondo, bale. Hasiko naiz bigarrenarekin. Nik uste dute gida horretan agian hizkuntzak badaudela, baina era transversalean, eta nahiago nuke zehazki aipatzea, indar gehiago ematea. Baina, horrela doa eta horrela hartu behar dugu. Zeran interpelatzen du gida horrek mutualdeari? Bakuk hartzen dugu, pentsatu genuen, mutualea da bizi da gizarte batean, gizarte horrek adostu du gida hau, eta mutualea bere nortasunarekin bat datorren ala ez, begiratu behar duela gida hori. Hausnarketa egin genuen eta ikusi genuen ondo daudela helburu guztiak eta orduan onartu genuen. Eta orain mutualdeak sortu du garapen iraunkorraren batzorde bat eta egin dugu plan bat, sartu dugu plan hori gure plan estrategikoan eta lantzen ari gara. Eskerrik asko, Nacho. Inez, mesedez? Bai, egunon eta lehendabizi eskerrik asko gonbiteagaitik. Gu normaldean enpresa mundua pixka bat urruti geratzen zaigu. Leirek esan duen bezala, ni munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedraren arduraduna naiz. Hori da Euskal Herriko Unibertsitatean dagoen katedra eta katedra bat, horietako bat. Eta, gure zeregina da, pixka bat, hizkuntza ondare hori eta hizkuntza aniztasun hori ezagutzera ematea, ezta? Ezagutzera ematea, eta batez ere hizkuntza gutxituen ikuspegitik. Ze munduan dauden hizkuntza gehienak hizkuntza gutxitua dira, eta batzuetan hizkuntza handien ondoan bizi direnak, eta orduan sarritan bazterrean geratzen direnak, ezta? Eta beti ere,
gogoeta egiten dugu euskararen ikuspegitik. Orduan, hor daukagu Agenda 2030 bere helburuekin eta bere erronkekin, eta guk gogoeta bat egin dugu katedran horren inguruan, ze hor 17 helburu plazaratzen dira, oso helburu garrantzizkoak, baina agenda hori badago lotuta 2000 urtean planteatu ziren 1000 urtekoen helburuekin ere bai. Eta hari lotuta egin zen gogoeta bat hizkuntzei buruz. Banko txostenean jaso zena 2012 urtean, baina ikusi dugu agenda hau planteatu denean, berriz beste 15 urterako, ez dela agertzen hizkuntzari buruzko gogoeta espliziturik jasotzen. Ez da jasotzen. Eta kontua da, hizkuntza berez, inplizituki badagoela, ze helburu guztietan dago hizkuntza, ez? Hizkuntza azkenean danuntza da zerbait, hizkuntzaz blai bizi gara, beharrezkoa dugu hizkuntza, eta helburuei buruz hitz egiteko, helburuak lantzeko hizkuntza bat erabiltzen dugu. Orduan, hainbat lekutan eta hizkuntza gutxituak erabiliko dituzte, bertako tokian tokiko hizkuntza behar dugu garapen hori, lanketa hori egiteko, ezta? Baina hori ez da beti aintzat hartzen. Ze transmisioa egiteko, lanketa egiteko, sarritan hizkuntza nagusiak erabiltzen dira. Orduan, gogoeta hori egin genuen eta ikusi genuen hor falta zela guk deitzen duguna, ero aldarrikapen bat, ero aldarrikapen modura egin dugun proposamen hori 17 gehi bat, ezta? 17 horiei helburu bat gehitzea, 18 bat izango litzatekena, hizkuntza aniztasuna modu esplizituan kontuan hartzeko. Eta hori da guk apur bat egin dugun gogoeta. Eta, ari gara hildorretatik lanean, eta hainbat gauza egin ditugu, pixka bat idea hori sustatzeko, ez? Erakusketen bitartez, edo baita gero, enpresa batzuetan, gure inguruan lanean, lankidetzan ari diren batzuekin, haien zereginetan, haien helburuetan, hizkuntza aintzat har dezaten. Ze gutxitan hartzen da gogoetan, gutxitan hartzen da kontuan, gogoeta hori, ikusi dut hemen enpresa askotan eta leku askotan hartzen dela, ez da? Baina ez da oso ohikoa, batzutan bazterrean geratzen da. Eta iruditzen zaigu hori presente egotea importantea dela. Eta, pixka bat horren sustapenean eta horren aleginean ari gara honetan. Besteak beste. Eskerrik asko, Inez. Miren, ez? Egun on guztioi, eskerrik asko, bai euskarari, elkarteari, gonbidatzearren. Eta Inezek esan duen bidetik, ez da, garapen iraunkorrerako helburuak eta zehaztu direnean, prozesua egia da nahiko pozgarria izan dela, Nazio Batuetako lurralde nagusienek eta parte hartu dute adituek, arituek, aditu ez direnak, baina, berriro errealitatearekin ez da kolpatu gara, hizkuntza ez dago, egia da kultura eta ondarea aipatzen direla, baina hizkuntza ez dago kultura eta ondareari lotuta eta hori harrigarria da, ez da. Hizkuntza behar denean danerako, ez. Eta, ikusi duguna da guk geuk sartu beharreko dugula, eta guk geuk egin, berriro ere, eta gu garelako hizkuntz komunitate hau dalako, hizkuntz gutxitu batean oinarritutako, naiz eta hizkuntz gehiago erabili, ez da, ingurune elean hitzean bizi garelako, hizkuntz gutxitu batetik, ez, bizi dugulako errealitatea ikusten dugu hori, ez da. Orduan, zer ikusten dugu ezin garela egon inori itxaroten, ez, betiko moduan guk geuk egin behar dugula, ez dago beraien agendetan, ez dago adituen agendetan ere, zoritxarrez, kontu hau, ez zaio balio nahikorik ematen edo ez zaio baliorik ematen hizkuntza aniztasunak duen balioari, hori ez da oraindik ikusten, eta gure komunitateak aurrera egin beharko du. Gure ezaugarriekin, komunitate txikia, baina gogorra, buru gogorra, sendoa entrenatuta dagoena, lehen ere askoz ere, denpora latzagoetan ere egin dugu, eta hor daude, ez da, zenbat gauza egin diren herri honetan,
elkarlanetik eta komunidade sendoa gondalako eta buru gogorra, ikastolen sorrera, euskaltegien sorrera, orain beste eredu batzuk, euskaraldia, indarmetak eta horretatik euskaraldia korrika, eta jarraitu beharko dugu egiten, ez? Inori itxaron barik, guk egiten, beste arloa usartzeko berdalako gizarte mugimendu ikaragarri handia, berdintasuna horregaitik sartu da, esan nahi dut, ez dira beraien agendetan, ez, berdintasunaren kontua ez da, baina gizarte mugimendu ikaragarri handi bat mugidu danean horren alde, hasi dira txertatzen. Beraz, gure esku dagoela eta horretan jarraitu behar dugula lanean. Eskerrik asko, Mire, eta Leire. Egunon danoi eta lehenik eta bain eskerrak, ez da, bai Euskarari azoka honetan Fagor taldeari tartetxo bat eskaintzearen eta apur bat gure etxean egiten gabitzen gogoetak beste eragile batzukin partekatzen aukera eta erren, ez da. Garapen iraunkorreko helburuak Fagor taldien gure agendan ditugu momentu honetan, ez da, bada marko bat, bereziki gure kasuen, eskualde talde garen neurrixen, aukera emute euskune garena eta egiten dugun hori, kokatzeko, ez da. Lehen aipatu da goizeko beste hitzaldi batzuetan eta parte hartzaile batzuk, ez da, paradigma berri baten aurrien kokatzera goiatzela, ez da, bai gizarte moduen eta bai enpresa moduen baita, ez da. Eta horretan, gure egiteko, gure rola, bai, negozio ikuspegitik aratago, nola kokatzen dugun, garrantzitsua izango da gure negozioan iraunkortasunerako baita, ez da. Azkenengo puntu honetan, mapa guzti horretan, hizkuntza ize kokapen emuteko gai garen aztertuko dugu, eta guk Fagorren, nire maikideek aipatu dugu moruen, garbi ikusten dugu mapa horretan hizkuntzak eduki behar dauela, bere tokia esplizituki, ez da. Ibilbide luzia egin dugu euskararen bizi berritzean, baina kontziente gara momentu honetan ez garela gai hizkuntza nagusi batek mapa guzti hori bere hizkuntza naturalean garatuko dauen moruen guk hori besterik gabe lortzeko euskaratik, ez da. Eta bai uste dugu garapen iraunkorreko estrategia honei euskaraz eta euskaratik erantzutea beharrezkoa dela. Baina hori forzatu behar dugula, hori palanka hori aktibatu behar dugula, ez da. Eta mapa horretan esplizituki hizkuntzaren kudeak eta agertzie badala enpresei interpelatzeko modu bat, hori beraien agendetara ekartzeko eta egiten dan hori komunikatzeko ero reportatzeko gizartera, ez da. Eskerrik asko, Leire. Hor pixkat, egin dugu erronda orokor bat, orain pixkat nahi nuke sakondu urrengo errondan pixkat estrategien, pixkat begira da, bakoitzak 17 helburuien inguruan eta hizkuntza aniztasunez egotearen inguruan gure iritzi eman dugu, ez? Baina noren pixkat urratsat gehiago eman nahiko genuke eta hitz egin pixkat estrategietaz, moduetaz, eta hemen jat pixkat diskurtsuetaz, ez? Nola, ze posiziotik egiten dugun irakurketa. Hor, baimena ematen bai ezute, bestela hartukoet, baina, pixkat nahi nuen mai inguru ontara ekarri ere pixkat alezetik egiten dan oso labur, baina nolabait diskurtsoa edo ikuspegia, ez? Euskal transformazioaren nolabait ikerketatik, ulertu nahian nola eman zen Euskal transformazioa duela hainbat eremutan egon zen aldaketa, eraldaketa hainbat eremutan, kooperatiba gintza, Euskaren bizi berritzea, gastronomia beste hainbat, hori hobeto ezagutu nahian nolabait ikuspegi kualitatibo batetik, hau da, guk ulertu nahi izan genuen, zergatik hartu ziren zenbait erabaki, zenbait momentutan, gure hipotesia da, bai ala bai, eraldaketa hori gertatzeko euskara, bai, ezinbestekoa izan zela, ez? Esaten dut, eszenatoki horren gaur, nun orain txemertan, eraldaketa baten aurrean ere, eta, etengabe gaude, baina, bagaude momentu berezian, fokoa pixkat hor jarri nahiko genuke, ez? Hau da, ze erronka horri, 17 helburu horiek irudikatzen dituzten erronka horiei erantzuteko, guk nola ikusten dugun euskara txarteatu behar dugula, ez? Gure eraldaketarako ikuspegi horretan, ze posiziotatik ikusten dugun euskara, bai? Orduan egingo dugu orain ere, pixkat beste erronda bat horren inguruan. Nolait hori, hitz egiteko, aktibatzeko modu ez, nola ikusten dugun, ze nundik heltzen diogu horri, bai? Hasiko gera pixkat enpresen ikuspegiarekin, ondo iruditzen bazaizue,
eta Leire, hasiko gara Leirekin, nik hor jaso ditut, gero euskaratik elkarrizketan, hauxe esan zenuen. Euskara kohesiorako elementu gisa ikusten dugu. Funtzio propioak aitortzen dizkiogu eta gizarte erantzukizunaren markoan proiektu iraunkorrari tokikotasunetik erantzuteko helburuarekin. Pixkat, nola pixka gehiago azaltzeko eskatu nahi zure. Nik bai adierazi nahi nauke Fagor taldie, bere sorreran, bere bokazioa, pertsonak erdigunean jarri eta lanaren bitartez gizarteen zerbitzura jarti eukela bokazio, ezta? Eta momentu honetan jarraitzen dugula bokazio horri eusten. Hizkuntzari dagokionez, hizkuntzan garapenan eta iraunkortasunaren erantzule eta eragile bezala ikusten dugu gure burua, ezta? Badie, 20 urte euskara planetan hasi gitzela, eta momentu honetan hizkuntzaren kudeaketan ikusten dugu guk gaku, ezta? Enpresa barruen, ez da markoa, ez da euskara gaztelera, ezta? Gure enpresetan 11 hizkuntza kudeatzen ditugu, ezta? Eta garbi daukagu, ez dakit ze herrialdetako bezeruekin bere hizkuntzan jardungo dugula, ezta? Eta gure pertsonak horretarako prestatzen ditugu, ezta? Edo bere kontratazio gaitasunetan ezaugarri horrek kontuan hartzen ditugu, ezta? Era berien kudeatu behar dugula euskara gure enpresetan, ezta? Iraunkortasun estrategia bat bezala. Elkarbizitza linguistikoa erabiltzen dugu momentu honetan guk euskararen normalizazioaren ardatz bezala, ezta? Kolektibuen gure langileen koheresiorako elementu bezala, eta hor esaten dugu, hainbat urteetako ibilbidea eta gero ulermen maila bat bermatzen ez baldin badugu kolektibo osoan euskararen erabilera oso mugatua izango dela edozein momentutan, ezta? Orduan, oinarri berri batzuk, salto kualitatibo batzuk eman ditugu azkenengo urtietan. Funtzio propio batzuk aitortzea euskarari gure enpresen testu inguruan, ezta? Zer egingo dugu euskeraz? Zer izango da euskara lehen etxita jardungo duguna, ezta? Eta guk hor kooperatiba garen heinean identifikatu gituen eta gure talde izaeran barruen kooperatiban arteko harremanak, harreman instituzionalak, eta kooperatiba eta bazkideen arteko harreman, bazkidetza harreman hori, ezta? Hor sartze jaku komunikazioen gai guztie, gure kolektiboari egiten diogun komunikazio guztie, gure organoetako dinamika guztiek, hor esparru oso zabala dauko, ezta? Eta hor euskara lehen etxita jarduten dugu. Euskara lehen etxita jarduteak esan nahi dau, euskara dela komunikazio hizkuntza nagusia eta ulermenik ez dauken edonori baliabideak eta bitartekoa jarriko ditugula ulermen hori bermatzeko, baina hizkuntza nagusia euskara dela, ezta? Horrek behartzen gaitu euskara sortzera gure lana, gure komunikazio euskarriak, gure lan dinamikak. Eta gero bitartekoa jartzea, aldi bereko itzulpenak direla, momentu baten bestelako dokumentazio bat sortzera, aldi bereko itzulpen neuronala momentu honetan guretako oso tresna erabilgarrixe da, eta gabitz formazio saioek egiten gure kolektibuen tresna horrek gero eta gehiago erabiltzen fateko. Bi kanalak, komunikazioko kanalak bereiztuta daukau, euskara hutsez komunikazioak helarazteko euskeraz ulertzeko eta euskeraz lan egiteko gai dien kolektibuei eta elebitako kanalak bestelako bitarteko moruen, ezta? Momentu honetan gure taldien Euskal Herrixen ia 5.000 laguneko taldie gara, 8 kooperatibetan banatuta eta 165 dauko euskara hutsezko kanaletan, ezta? Bada datu esanguratsu bat, baina urratsak emuten fati ezinbesteko da, ezta? Eta zelabait ulertzen funtzio propio horretan euskara lehen etxiko dugula. Ez dugula hizkuntza ezberdinen erabilera danerako erabiliko, ezta? Mapa linguistikoak, euskaraldiak momentu honetan erakundeak beba interpelatzen gaitu, ezta? Eta erakunde barruen ariguneak izendatzera guk mapa linguistikoak eginda dauko, gure erakunde osuenak eta identifikatuta dauko gune horreitan parte hartzen dauen pertsonen ezagutza mailak zeintzu dien eta horrek ze aukera emute euskun, ezta. Baina horrek behartzen gaitu kontratazioetako irizpideek
aldala betetzera, barruen egiten ditugun promozio eta leku aldaketak zaintzera, arigune horrek babesteko, zaintzeko eta gainera eragile bihurtu daitezen, gure enpresa barruen. Hizkuntzen kudeaketa profesionala esaten dugu, ezta? Kalidadia profesionaltasun kudeatzen dugu gure enpresa barruen, beste alderdi batzuk be bai eta hizkuntza be termino berdinetan kudeatzea dela gaku ulertzen dugu guk. Vale, eskerrik asko, Leire. Orain nolait lan munduko beste ordezkariari emango diogu hitza, Natxori. Eta hor ere, 2018an Euskaraldian hauxe esaten zenuen. Beste gauza asko esango zen ditu, banik hauxe harrapatu dut. Mutualiak zerbitzu guztiak euskaraz eskaintzea kalitatea adierazle bat dela uste dugu. Pixkat sakondu ideia hortan, eta Gu hazu ginen orain dela 10 urte edo, hausnarketa bat egiten ari ginen, jakiteko ea mutualia nor zen nolako nortasuna zeukan. Eta justo momentu horretan agertu zen edo indarrean jarri zen persona juridikoen ardura penala legea, eta orduan pentsatu genuen, persona juridiko batek ardura penala euki dezake. Persona fisiko batek argi dago baietz, baina persona juridiko batek eta zelan. Eta orduan pentsatu genuen, persona fisiko batek badauka bere nortasuna, badauka bere asmoa, badauka askatasuna, badauka edo autonomia, erabakiak hartzeko, eta orduan badauka ardura. Baina persona juridiko batek ez dauka osagai eta ezaugarri horiek. Eta pentsatu genuen orduan mutualari eman behar dizkiogu. Hasi ginen langileon artean mutualaren nortasuna eraikitzen, hasi ginen baloreekin, gero kode etikoarekin, eta pizkanaka eraikitu genuen mutualaren nortasuna. Kontzientzia beste pausu bat da, baina nortasuna bai. Eta nortasuna horretan esan genuen, mutualia jaio zen orain dela 120 urte, Euskal Erkidegoan, bere zentro guztiak eta ospitalak eta osasun zentro guztiak Euskal Erkidegoan daude, bere egoitza soziala Donostian dago, bere bezeroen 95% Euskal Erkidegoan bizi dira, eta orduan zer da mutualia? Mutualia da euskal enpresa bat, eta, koherentzia osoz, mutualia euskal enpresa bada, euskaraz hitz egin behar du. Eta horrela hasi ginen gero, egiten beste ibilbide honetan sartzen diren enpresa guztiek egiten dutena. Ja Leirek esan du eta ez dute jarraituko euskara plana, hizkuntza politika, euskara taldea hori lantzeko eta badez. Eskerrik asko, Natxo. Igual, aurretik hitz egin genuen, pixkat mahai ingurua prestatzeko ere Natxorekin hitz egin nuenean, botatzen idan esaldi bat, eta ezakit gutxi gora horrelakoa zen, baina aipatu zenuen historia bat izatea mutualia, historia bat izatea, izaera bat importantea iruditzen zitzaizula, edo zitzaizuela, bai? Pertsonak, edo pertsona jakin batzuk desagertzen direnean, beste pertsona bat zetorrenean hori aldatzeko aukera izan ez dezan, bai? Pixkat azaldu, interesgarria iruditzen zean, pixkat lanketa hori gainea talde mailan egin dezute, eta pixkat mutualiak nondik egiten dion ekarpena ere, mutualia beraren historia eta izaerarekin dago lotuta, ez? Hausnarketa horretan pentsatu genuen, hausnarketa hau egiten ari gara 600 langileok. Baina hau aldatuko da, gero beste langileok etorriko dira, beste zuzendari bat etorriko da, eta agian dena bertan bera joango da, ez? Orduan, lotu edo egin behar dugu dena finkoa. Eta orduan, hori izango da urrengo pausoan, nortasuna eraikitzea ondo dago, baina kontzientzia ere
sortu behar dugu, motorearen kontzientzia, bera berez erabakiak hartzeko. Eta horretarako beste ezaugarri batzuk daude, eta bata da hori bere historia idatzita edukitzea, eta jakiteko zergatik hartu duen erabaki bat momentu batean, edo zergatik egin zuen beste gauza bat beste momentu batean, ez? Oso, zu galtzen baduzu zure historia, galtzen duzu zure nortasuna eta zure kontzientzia ere. Bale, eskerrik asko, Nacho, gero izango dugu hitz egiteko tartea. Orain, Ines, osatu berri aldizkarian, hauxe uztailean, 2008ko uztailean, hauxe esan zenuen, horrela jaso zen. Hizkuntza garrantzitsua da garapenerako. Ez da kapritxoezko gauza bat, funtsezkoa da, oinarrizkoa gure bizitzan eta gure harremanetan. Ezin baditugu harremanak izan gure ama hizkuntzan, ezin ditugu bermatu jendearen eskubideak. Bueno, bai, hor hizkuntzaren inguruan gauza asko esan dituen ez da, eta egia da, alde batetik, importantea da harremanetarako, eta nik uste dut hori danok ezagutzen dugula, eta badakigu, beti esaten da, zure hizkuntzan hitz egiten dizutenean, bihotzera hitz egiten dizute, ez da? Eta nik uste dut Leirek aipatu duela, eta nik uste dut horren jakitun ere gaude, ze bi estrategia aipatu ditu berak, ez da? Bata, barrura begira, euskarari begira egin behar duguna, eta beste bat, kanpora begira egiten duguna produktua saldu nahi dugunean, ez da? Eta da, apur bat, kanpokoen hizkuntzare aintzat hartzea. Eta nik uste dut hori oso garrantzizko estrategia badala, garrantzi handikoa. Ordan guri dagokigu euskararen zati hori aintzat hartzea eta estrategia moduan ezartzea, mutualdeak egin duen bezala, ero beste enpresa batzuetan egin duten bezala, eta aintzat hartzea, ezta? Baina gainera, hizkuntzarena garrantzizkoa da garapenerako eta eskubide bat ere bada. Ze, azkenean, lehen goizean zer entzun dut, eta orain ere aipatu da, eta, bueno, Agenda 2030ak esaten duena, da gizakia erdigunean jarri nahi dugula. Gizakia erdigunean jartzea da, hiztuna erdigunean jartzea. Gizakia hiztuna da. Eta hiztun horren hizkuntza ez badugu aintzat hartzen, bere eskubideak ere ez ditugu aintzat hartzen. Eta, bueno, guk igual sentiberatasun hori badugu, euskara gutxitu bat dugulako, baina leku askotan ez dago ezagutza hori o sentiberatasun hori ez dagoelako, ez dalako ezagutzen, ez dago hizkuntza gutxituarekiko harreman hori edo orduan hori importantea da, eta horretarako gogoeta hori egiteko gauza garenean, gauzak bestera batera egin ditzakegu. Eta garrantzitsua da garapenerako, zeguk hiztuna kontuan hartzen baldin badugu, bere eskubideak bermatze aldera, egiten dugun lehenengoko gauza eta pixka bat kontuan hartuta munduko erakundeak esaten duena, eta UNESCOtik behin eta berrez esaten dana, da hezkuntza eleaniztun bat eskaintzea, ez da? Eta hori garatzea. Ze azken batean, hezkuntzaren bidez, aterako dira geroko profesionalak gizartea aldatuko dutenak. Orduan, hor badago horrelako kate bat, edo txirikorda bat, edo ez dakit nola esan, 3 alderdi dituena nire ikuspegitik garrantzizkoak, eta da hizkuntza garapena. Orduan, hori dago oso lotuta. Orduan, hezkuntzaren bidez, lortuko dugu, hemen genero berdintasunare aipatu da, eta nik uste dut, importantea dela hori, baina hori ere hizkuntzarekin lotura badu. Ze, azken batean, hizkuntza asko eskolatik kanpo geratzen dira, eta hiztunak geratzen dira eskolatik kanpo. Eta batez ere emakumeak baldin badira. Orduan, hori dana garapenarekin lotuta dago. Eta gero badago beste alderdi bat ere, eta ez dakit Mirenek aipatu duen, ero, zuk zeuk ere aipatu duzu Leirek, eta da, hizkuntzen balio ekonomiko hori horretaz, igual gogoeta bat egin behar dela, ere bai, ez da? Ze beti pentsatzen dugu, eleaniztasuna oso garestia dela,
eta bitarteko asko behar dituelako, mantentzeko, enpresa baten programa bereziak ezartzeko, eta, hizkuntza bitan edo gehiagotan lan egiteko, eta barrezta. Baina horrek dakarren onura eta horri lotuta dagoen garapen soziala zera igual, hausnarketa bat egin beharko genuke. Eta hori, nik uste dut, danoi dagokigula, eta azken batean estrategiak, edo estrategia bat erabili behar izango bagenu, ez dakit hain zaila dan hizkuntzaren estrategia hori gure hori barneratzea eta gure ekimenetan aintzat hartzea, ez da? Aldugun neurrian behintzat, nik uste dut bidegarria badala edo izan beharko litzatekela. Eta baditugula gaur egun nik uste dut tresnak horretarako. Horre, eskerrik asko, horre pixkat ere, eta ere aurretik izandako elkarrizketan ere aipatzen zenun, eta egia da, Euskararen inguruan ari gerala, ez? Baina bai aipatzen zuen pixkat katedralen ikuspegitik ere nolabait beste hizkuntza gutxiagotuen ikuspegia, nolabait, eta nola ze lotura egiten zenuen alduntzearekin, ez? Pixkat ideia hori, ez, igual, interesgarria da. Bai, egia da, hemen Euskararen mundua ezagutzen dugu, dano dakigu, hizkuntza Euskararen prozesua nolakoa izan den, eta biziberritzearen prozesua ezagutu dugu, eta oso urrats garrantzi eta handiak eman ditugu, eta garrantzizkoak, baina hizkuntza munduan zehar dauden hizkuntzen egoera ez da Euskararen amolukoak. Euskararen kasuan, hizkuntza gutxitua bere txikitasunean, nahiko privilegiatua gara. Eta hori lortu duguna, egin dugun ahaleginari esker izan da, lanketa kontziente bat egin dugulako izan da, baina munduan zehar eta hizkuntza gutxituak eta hizkuntza indigenei buruz eta hitz egiten dugunean, egoera oso ezberdina da. Oso ezberdina da, hizkuntza asko galzorian daude, asko daude estandarizatu gabe, hizkuntza askotan oso zaila da, hezkuntza eleaniztasun bat bideratzea, ez daudelako irakasleak horretarako prestatuta. Oso zailtasunak 11 dira, ez da? Eta gero badago beste alderdi bat garrantzizkoa, eta zaila dela urratsak ematea, sarritan desprestigiatuak daudelako hizkuntza horiek, eta hiztun horiek ahalduntzea falta da. Alduntze bat, hiztunen aldetik, esateko, gu hizkuntza honetako, komunitate honetako partaideak gara, hizkuntza hau daukagu, eta garrantzi ematea horri, ez da? Eta horri garrantzirik eman gabe oso zaila da biziberritze prozesu bat abian jartzea. Eta hor lanketa bat behar da, lanketa kontzientea, baina norberaren gandik atera behar da. Alperri da, kanpotik etortzea esatera gauzak egin behar direla, ez da? Osea, guk geu izan behar gara eragile, eta edozein lekutan, edozein komunitate, haien gandik barrutik atera behar da gogo hori eta indar hori. Zebestela, guk lan egin izan dugu, Kolonbian, Kaukan eta Enberakin eta zerbait ikasi badugu da hemendik ezin dara joan ara esatera gauzak nola egin behar diren. Osea, zuk eredu batzuk eraman ditzakezu, baina haiengandik atera behar da gogoa eta laguntza eskatzeko zera hori, dei hori, ez da? Eta gero, orduan, hasi daiteke lanketa bat egiten, baina ahalduntze bat behar da, urrats hori ere emateko, ez da? Eta, guk behintzat geurea ez dugu galdu behar. Bale, eskerrik asko Inez, eta, miren, zure txanda. Euskaraldia, hor, egia da, goizean zehar gainera askotan hitz egin dugu, atera da gainera, ez, pixkat, elkarlana, lidergo partekatuaren gaia,
Hor, elkarlanaren garrantziaz pixkat eta euskaraldiaren markoan hause zenion. Bide bat zabaldu behar da, atzera pausorik ez daukana, eta euskararen biziberritze prozesuan ez badugu horrelako indar metaketa bat egiten, oraintxe bertan gauden momentuan zaila izango da aurrera pausoak egitea. Atxikimendua lortu da, baina orain jendea aktibatu beharra dago, hau da, euskaraz bizi. Jendearen aktibazioaz baino, pixkat komunitatearen inguruan galdetu nahi nizuke, pixkat zabaltzeko eta baita ere zer egin behar dugu euskara erdigunean kokadadin. Bueno, hasita. Bueno, 21. mendeko erronkei aurre egiteko beharrezkoa da beste buelta bat ematea eta gizartea berriro aktibatzea, ezta? Lehen egin ziren belaunaldiak egin duten bidea egin zen gizarteak nahi izan zuelako eta euskera sartu zuelako eraldaketa horretan eta presente izan zuelako euskera momentu guztietan, ezta? Eta orain, 21. mendean, nik uste dut inoiz baino gehiago behar dela hori, ez? Eta eraldaketa prozesu horretan euskera sartzen ez bada, nik uste dut, estatu hizkuntzak daude arriskuan, Islandiakoekin badaukagu harremana eta, hiztun gutxi dira, baina estatu hizkuntza da, herri aberatsa bat da, eta minorizazio digitalean ja bizi direla, diote. Hau da, gazteak hasi dira ingelesez hitz egiten. Estatu hizkuntza izateak ere ez gaitu salbatzen. Beraz, berretsi behar du gizarte honek konpromisoa, erakunde gure ardura daukagu, baina gu lortu behar duguna da diskurso diferenten bitartez, eremukako diskurso, beregiko diskursoak landu horretarako, enpresa munduari esaterako, esan behar zaio, proiektu batean inbertitzen denean, pertsonengan inbertitzen bada hizkuntza dagoela. Eta hizkuntza propioa garatzeko ezin direla freno bat izan. Herri honek egin duen alegina hizkuntzan esaterako eta orain enpresak esatea hemen gazteleraz hitz egin behar da, ari garenean beste hizkuntza batzuk atzerriko beste hizkuntza batzuk kudeatzen ez dauka zentzurik, ez? Hori lortu behar dugu gizarte erantzukizunean edo danadalakoan txertatu eta esan, gizarte honi euskaratik beste modu batzuk baditugu egiteko eta euskara hizkuntza ere txertatu beharra dago eta gazteei emon aukera euskaraz lan egiteko, ez? Eta eremuka joan hori lantzen. Iruditzen zaidalako erlajazio moduko badagoela, bi muturretako iritziak ditugu, batzuk oso txartoaz, oso diskurso katastrofistarekin hori ere ez da bat ere positiboa gizarteari bideratzea, eta beste batzuk ostera erlajatuta, ez da? Belaunaldi berriak euskalduntzen ari gara, laster urte batzu barru danak dira euskalduna eta egin dezatela. Ez hau ez da magia. Gu sartu gara maratoi batean, autu hau, Ineseko oso ondo ezagutzen ditu, zeintzuk diren gainerako komunitate hizkuntz gutxituen ibilbideak, eta gu privilegiatuak gara gizarte honek nahi izan duelako. Ez erakunde batek dirua jarri eta lege batzuk egin behar dituelako, ez da? Hau da, gizarte honek autu sendo bat hartu zuelako eta motxilan sartu zuelako euskararen gaia. Orain, erronka hauei, barriei aurre egiteko gizarte osoak eduki behar dugu, ez da? Eta guk erakundeak saiatu behar gara, konbentzitzen, ez da? Eta berriro, gainera oso egoera latzean gaudenean, COVID-a bestea eta jentea beste gauza batzuetan daukagunean, txertatu behar dugu euskararena ere, eta denon aurtean aurrera egin. Ikusi da, indarmetaketa bat egiten denean, indarmetaketa ez da minimoa, ez da, baina erakunde guztiak batera, gizarte eragileak batera, euskaraldiaren antzeko ekimen bat egiteko, gizarteak inoiz, enuke esango, gure Bizkaian inguru batzuetan egondan erantzuna, egongo zala, euskaraldiarekin. Eta hor ikusten da, gizarteak behar duela, behar duela bultzada hori, magia bidez ez duela, ez dakiela, gu hemen gabizelako, baina ez daki horretan sartzen eta animatu behar dugula, eta indarmetak eta horrek egiten direnean, ilusio bat pizten da, motivazio bat pizten da, eta jendea konturatzen da, badaukagu guk ere, ze ekarpen bat egiteko, munduari, planeta honi, ez bakarrik berdintasunetik eta beste arlo batzuetatik baizik eta euskeratik, eta guk egiten ez badugu ez du inork egingo. Eta gainera bagara lidergo bat bereroan behar dugunak hizkuntza komunitate
gutxituen artean, ez? Guri begira daude, eta erantzukizun hori ere badaukagu, praktika berriak eta konpartitzeko besteekin, eta horretan dago ni, ez da? Zelan, ze diskurso klase erabili behar dugu, talantzen ari gara, esparru bakoitzan, enpresak pila jartzeko, aisialdian pila jartzeko, hezkuntzan pila jartzeko, esan nahi dut. 21. mendean orain arazo handiena guretzako da, era masibo batean, euskaldun edo D ereduetara bideratu ditugu umeak, oso konpromiso sendoa dago, familien partetik, milaka eta milaka famili erdaldun sartu dira eta hizkuntza gutxitu batean ikasteko eta bere seme-alabak hezteko hautua egin dute, eta orain gaitasunean arazoak ditugu. Irakasleak ere jakin behar dute, hizkuntza gutxitu baten irakasteak zer suposatzen duen. Hor ere erlajatu gara apur bat. Ez da berdina. Eta gainera, are gehiago, sistema eleanitz batera bagoaz. Hau da, euskaran eta euskal kulturan ardatz edo oinarritutako hezkuntza eleanitzera bagoaz, kontuz, jakin behar dugu zer suposatzen duen horrek. Gure ikasleen erdiak baina gehiago hiztun berriak dira, herri eta hiri handietan bizi dira, eta hori oso ondo kudeatu behar da. Hori ondo kudeatzeko eta ez dago beste remediorik, ze horretan sinesten dugu, irakasle guztiak, euskerakoak bakarrik, hizkuntzatakoak, kapaz izan behar gara jakiteko zer suposatzen duen hizkuntza gutxituan hezteak. Orduan, behar dela holako hausnarketa bat esparru guztietan eta erakundea prest gauzela ariketa hori egiteko, ez dagoelako beste biderik aurrera ateratzeko. Hor pixkat, galetu nahi nizun pixkat ere ez, eta Leno Leirek bota duen funtzioaren ideiarekin lotuta, ez? Euskarari funtzio bat ematearen garrantzia, ez? Bereik fagorren, ez hau da, zer egiten, ez bakarrik zer egiten dugu euskararen alde, baizik eta zer egiten dugu euskaraz. Ez, pixkat ideia horretatik tiraka, eta gobernuaren ikuspegitik, eta, zu barrutik onda, eta, pixkat, etengabe, aipatzen dena, ez, agenda politikoan edo horrengo erronken aurrean, ez, ez dugu ikusten, edo gutxi ikusten da euskara, ez. Orduan, ea hor ikusten duzun beste gobernuak berak ere, eta ez dakidan legitimazio publikoa ematen diolako ere, euskaraz aritzeak gauza batzuetaz ere, hor ikusten duzun ere aurrera biderik, ez, edo ikusten duzun aukerarik, izan dadin beste pauso bat eman dezagun ere hortan. Bai, erakundeek eredugarriak izan behar dugu, ez da, eta kasu honetan, guk iaz egindako hausnarketan argi eta garbi utzi dugu, eta gainera epea jarrita, ez, gobernuak eta gainerako erakundeek hor ardura bat daukagula, gutxienez, legez, errespetatu behar ditugulako, hizkuntza eskubideak. Oso lan handia egin azkenengo urteotan, ez daukagu aitzakirik, ezagutzaren aldetik nahiko ondo prestatuta ditugulako erakundeak, eta hizkuntza eskubideen errespetuan aurrera egin behar da. Guk helburu moduan daukagu, legegintzaldi honetan, 100% errespetatzea, zerbitzu hizkuntza alez euskera bermatzea, 100%, hori aurrera pauso handia da, eta lan egiteko euskera bere erabiltzeko pausu handiak ematean. Eta bakoitzari jarri dizkiogu etxeko lanak, baina horretan eredugarri izan behar dugu, esan nahi dute. Erakundeek egiten duten lanak kriston eragina dauka. Eta guk egiten ez badugu nik ez dauka legitimidaderik, ez dakiz zein eremuri, lan munduari edo beste eremu bati ezer eskatzeko, ez? Baina horre ere behar da indarmetak, eta bat esaten dudanean danok jarri behar dugula agendan hori, danok sindikatuak. Esan nahi dut, gobernu batek azkenean ez ditu erabakiak dekretu bidez hartzen, ezin du, eta eskerrak, beste erabateko gizarte bat antolatu dugula, baina mundu guztia jakin behar du, hori, herri langile batek ez daukala inolako eskubiderik. Eskubidea da, hizkuntza ofizial bietan lan egitekoa eta zerbitzu ematekoa, baina jakin behar du, bete beharra dela hizkuntza eskubideak errespetatzea, ezta? Horretan ere ez pentsa.
Osea, landu behar diren kontuak dira, ez, herri honetan. Eta horregaitik dinot, berretzi behar dela konpromisoa eta berriro jarri behar garela, erakundeak lidergo hartuta, konpromiso horiek berresteko eta ardura horiek gu betetzeko horretarako gaude. Eta bete behar dira, eta uste dela legegintzaldi hau horretan izango dela ikusiko ditugu emaitzak daudela, eta sail askotan aurrerapauso beste erabateko edo alderdi kualitatibotik eman dira aurrerapausoak, ezta. Ertzaintzaren kasuan esaterako hizkuntza eskakizuna egiaztatzea eskatzen zen lehen, eta orain, formakuntza bera ematen ari gara euskaraz, ez. Formakuntza euskaraz hartzen duen ertzain batek kalean euskeraz atenditu eta euskeraz egin ahal izango du bere lana, ez. Hau da, beste urratze bat ematea eta integratzea era horretan euskara, ez bakarrik eskatzea, baizik eta era natural baten formakuntza eman eta kalera lanera bidali. Horrelakoak, ari gara. Bale, eskerrik asko, Miren. Zabalduko dugu tartea, igual galdetarako, edo zuek ere zerbait gaitu nahi badezute, pentsatzen joan, baina baitu galdera pare bat, behintzat, bai? Bat, eta Leireri zuten da dago. Euskarari lehen etxitako funtzioak ematea garrantzitsua dela esaten du Leirek. Enpresen artean gauza bera egitea, eta hortaz jardun duzu, baina Euskarari funtzio propioak ematea posible litzateke, zein eta nola bizi izan duzute zuek prozesu hori, funtzioak ematearena? Galdera da, gure kooperatiba enpresa barruen funtzio propio. Eta enpresen arloan nola ikusten duzu? Guretako erronka berri bat izen, ez da, lana euskeraz, esan nahi dut igual abia puntu horretatik abiatze egitzen, baina lana euskeraz arlo jakin batzutan egiteko aukera dauko gure kooperatibetan eta gure enpresetan, ez da, lehen esan dut, bezero batei proiektu bat garatu behar baldin badugu bezero konkretu baten dako, eta bera gainera gero eta gehiago gure prozesuetan parte hartuko dago gainera hasieratik, kasu horretan hizkuntza bezeroek berak markatuko dago, ezta? Baina bai ikuste egituen berezko esparru batzuk euskeraz garatzeko aukera dauko honek, ez guk geuk kudeatzen ditugulako eta berezko propio ditugunak, ez? Guretako kontzeptu aldaketa garrantzitsu bat izen da hori, lehen aipatu do gainera ze esparru identifikatu genituen funtzio propio moruen garatzeko, eta momentu honetan bigarren urrats bat ematen ari gara, ezta? Eta da, apur bat, mapa guzti honek edo agenda berri guzti honek, erronkak itzela di, ezta? Mundu mailan, baina gure eraldaketa prozesuetan bebai, ezta? Eta bestelako arlo sozial batzuk bai kudeatzen ari gara gure kooperatiba barrutan, ez? Ez dakit berdintasuna lehen laboral kutxak aurkeztu dau, beraiek ibilbide bat indaue, guk esain beste zentzu horretan propio garatuta, ezta? Bestelako proiektu sozial batzuk garatzera baldin bagoiez, momentu honetan gure kooperatiben barruen, elikatze eta elkarre eragite hori zela aktibatzen dugun bada guretako momentu honetan gogo eta gai, ezta? Bakoitzak bere ibilbide partikularra eta apartekue egin ez da isen, ezta? Hor, konexioek erabatekoak izen behar daue, euskeratik 20 urteko ibilbide bat eta gero proiektu sozialak garatzerakoen zeutxune euki ditugun eta zer ikasi dugun garbi dauko eta beste batzuetan usteot ekarpen interesgarri egiteko gai garela momentu honetan eta hori aprobetxatu behar dugula, ezta? Eta euskarak badaukela erronkak zentzu horretan, bestelako arlo batzotatik jateko aldi berien, ezta? Bale. Ez dakit galderarik hemen, bai? Paul? Bator. Protokoloan, bale. Azpare. Ezagite galdera, osnarketa eta jardunaldi osoaren laburpena edo. Egara, garapen jasangarria, 2030, egia da, gero eta oihartzun handiago hartzen ari dela, aipatu da gainera, enpresetan, norabait hori ere jartzen dutela helburu, hor jartzen dian helburua bere egitea, hori da, kakotzen artean noain eramaten dena edo moderna edo apurate enpresa jasangarri, enpresa aurrerakoia izateko,
helburu horiek betetzea. Claro, orain lehen Inesek aipatu, ikusi da hor dagoen gabezia, hor nik uste dut oso ekarpen oso interesgarria egin zenutela UNESCO katederatik hori 17 gehi bat hori txertatuta. Orain, Inesez galdera nola edo zer egin behar dugu gure kasuan, ez dakik gero igual hori zabaldu behar dugun beste komunitate batzuetara, nola egiten dugun hemen ere enpresek eta alegia Agenda 2030 horren bueltan dauden, kasu honetan ari gara enpresen bilgune batean, gehi bat hori ere txertatu ahal izateko, ezta? Zaila da, nola egin daitekeen ikustarazteko hemen, hizkuntza gutxitu dagoen lurralde batean, ez dela nahikoa 17. 17 gehi bat horrek ere garrantzia hartzen duela. Gehien bat hori, iruditzen zaidalako, eman zaiola, hizkuntza gutxituen ikuspegitik ja, beste orokortasun interesgarri hartzen duela orain benetan Nazio Batuen hori 2030 zera helburuen planteamenduak. Gauza nahiko konplexua da, ze egia da hor 17 helburu daude eta ofizialki 17 horiek dira eta ezin dugu 18 bat jarri, ezta? Ez dago gure esku hori egitea. Horregaitik 17 gehi bat. Gauzak ezin ditugu aldatu, proposamenak eraman ditugu eta erakunde ezberdinetara, eta, UNESCOko bilerak, inguruko bilerak izan ditugunean ere, hori mairatu dugu behin baino gehiagotan, eta egia da, zaila dela, hori zertatzea, eta esaten digute, hori implizituki ere egon badagoela. Eta egia da, baina guk ikusten genuen behar hori, ez da, agerian jartzeko behar hori. Orduan, formula bat, ez daukagu formula bat, nik uste dut estrategia txikiak erabili behar ditugula, eta da, gure kasuan, behintzat gure hizkuntza aintzat hartu, eta esatea, bai, programa bat dugu, eta erakunde askotan garatzen ari dira, garapen iraunkorreko agenda bat lantzen ari dira, ez da. Orduan, behintzat, hor sartu eta aintzat hartu, guk ere badugula hizkuntza bat, tokian tokiko hizkuntza bat, gure euskara da, eta hori aintzat hartzeko konpromiso batzuk. Eta, hor, EASO Politeknikoan adibidez, ari dira horretan. Orduan, haiek, esaten dute, gure eginkizun guztietan euskara aintzat hartuko dugu. Gaiak lantzen ditugunean eta bioaniztasuna edo aniztasuna lantzen denean, hizkuntza ere hor egongo da. Unibertsitatean bertan, sartu dute, 17 gehi bat hori, eta aintzat hartu dute, eta esan dute, euskara da gure arlo estrategiko bada. Orduan, estrategiko baldin bada, hor ere gure garapenari lotuta dagoen zerbait da. Orduan, aintzat hartu dute. Orduan, guk ezin dugu inor behartu zer egitera, baina, gu da, apur bat, sustatze lan hori egiten ari gara, eta aldugun neurrian, horren garrantzia behintzat ikustarazten, ezta? Eta hori da, apurtxo bat, gero norberak nola egin behar duen, nik uste dut batzuek egiten ari zaretela dagoeneko, ezta? Orduan, hori balioan jartzea da, azken batean, eta beste batzuei esatea egin daitekeela. Ze azken batean, ez dakit hori, ez da bakarrik legea ezarri eta legez datorren legea konpontzen duen zerbait. Da, norberak egin behar duen apostu bada. Eta orduan apostu hori oso importantea da, eta gaineran ikustu dut, euskararen kasuan, apostu horiek oso importanteak izan direla, eraldaketa bat lortzeko. Eta jentea mobilizatzeko horren inguruan, eta pixka bat kohesio hori lortzeko bebai, ez da. Formula bat ez dugu. Eta, ez dugu, ze gainera, hor planteatu izan dugunean, batzutan hizkuntzaren kontu hori esan dugu, euskararen eremutik atera, eta goazen ikustera, beste leku batean posible dan. Eta, leku guztietan ere, ez da hori, ezin da hori planteatu, ez da.
hizkuntzaren kontuak beti dira gatazkatsuak izan daitezke, orduan edozein lekutan ezin da hori planteatu. Baina, gure kasuan eta guri dagokigunez, aldugun neurrian behintzat, egiten saiatzen gara. Eskerrik asko, Inez. Beste galderari dagoen hemen, bai, beste bat? Han? Nirea ikasi galdera baino hausnarketa bat bai bada eta zuek zer komentatu duzue, lehendabizi zorionak danok egiten duzuen lanagaitik euskara enpresetan jartzearen inguruan edo erakundetatik edo unibertsitatetik. Baina nire hausnarketa da argi dago euskara gero eta gehiago erabiltzeko aurrera pauso piloa egin dirala. Baina gure enpresakideak enpresara heldu orduko ikastetxeetatik eta unibertsitateetatik pasada dira, ez? Eta ardura da ikastetxeetan eta gero eta modelo dera doaz ikasle gehiago, eta purban mirenek esan dago, baina agertzen diran datuak, gure lehenengo hezkuntzako ikasleek 30%koak euskara maila baju bat daukala, hori da agertzen da. Eta bigarren hezkuntzako, adinean gora doazenak 40%. Orduan, hausnarketa da gizarte moduan zer gabizen egiten, ez dakit txarto, baina igual ezain ondo, azken baten euskararen erabilera, euskararen ulermena, uste dela ulermena batik batez, arazori gehien dagoan momentu horretan, zer egiten dugu txarto, gero horrek izango dira enpresetara doazenak, unibertsitatean ikasten da, gaiak ulertu behar da bezanak, eta urenak egin behar da bezanak, ez? Zer egiten gabizan, ezain ondo, eta zelan bideratu geinken hori. Bai. Ez dakit txarto egiten gabizen, ez? Hau da, arrakasta baten historia, ez, de ereduarena, ni euskara irakaslea naiz, eta zer lortu dugu de eredurea bideratzea, ia ume guztiak, uste dute publikoan euneko ia 90 dela, eta itunpekoetan ere, de eta be ereduetan ditugu ikasten aur eta gazte guztiak. Zer gertatu zaigu? Momentu honetan hain sartu dira era masiboan familia erdaldunetako umeak, beste era batera eraiki beharko dugula gure de eredu hau. Horregaitik esaten nuen, euskara eta euskal kultura ardatzu duen sistema edo hezkuntza sistema eleanitz bat eraiki nahi badugu, eta herri honek horren apostu sendoa egin du, gurasoek ere nahi dutelako ingelesa ikastea, seme-alabak, eta posible da gainera, eta inork badu horretan esperientziak gu geu gara, urte askotan ibili garelako sistema elebidun bat eraikitzen, orduan aldaketak egin behar dira. Esan nahi dut, ez da posible momentu honetan, Hernanin Tolosan edo Barakaldo baten, euskeraz de eredu berdina eraikitzea. Ez da berdina. Eleaniztasun hori, hizkuntza proiektuekin antolatu beharko da eta tokian tokiko de ereduak egin beharko dira. Hau da, Barakaldoko ikasle gehienak hiztun berriak badira, ez badaukate familian aukerarik euskeraz hitz egiteko auzoan gitxi, aisialdian gutxi, de eredu horrek ez da, indarra jarri beharko du euskaran. Euskarak hartu beharko ditu ordurik gehienak. Bestela ez dago sistemarik ume horiek ondo euskaraz ezteko eta gaitasun nahiko hartzeko. Orduan, tokian tokiko de ereduak beharko dira, hizkuntzen kudeak eta hori hizkuntza proiektuen bidez, eta irakaslego osoak hartu beharko du parte. Hau da, matematiketako irakasleak jakin behar du, ezin duela klaseak bardina emon Barakaldon edo Tolosan. Ezin da, edo Gernikan, ez? Orduan, hori oso ondo eraiki beharra daukagu, nik uste dut hezkuntza saila, nienaz hezkuntza sailakoa, baina horretan dabiltzala momentu honetan, eta horretan ere adostasuna behar da. Hau da, hezkuntza komunitate osoak hausnarketa bat egin behar du, eta akordio bat eraldu behar gara. Aurrera egin nahi badugu eta benetako hezkuntza sistema eleanitza lortu, eta umeak eta aurrak eroan nahi baditugu euskara gaitasun desente batekin, porque bestela zer egiten dugu, zelan egingo dute lan, zelan hori adostu beharko da. Eta uste dut, lege barri bat badatorrela, legebiltzarrean hizkuntzena oso ondo zehaztuta dagoela, gainera lehenengo aldiz jarriko ditugu ze gaitasun lortu behar duten, hau da, DBH bukatzerakoan, B2 hizkuntza ofizial bietan,
eta B bata ingelesean, edo atzerritar hizkuntzan, eta hortik abiatuta, ikusi beharko da, Barakaldon zer refortzu behar dan euskararako, edo errezien zer refortzu behar dan gaztelerarako. Ze hori ere badaukagu momentu honetan, ez? Eta aur guztiak eroan gaitasun maila batekin posible dalako, eta inon egin badaiteke hemen da, segu badaukagu esperientzia hori, ez da? Eta eleaniztasun horretara eroan, eta gero jarraipena eman, klaro. Hemen gu gazte asko eta asko beste unibertsitate batzuetara doaz. Horregaitik jarri behar dugu martxan abian C baterako bidea, 30 urtera arteko gazteek C bata ateratzeko doainiko bidea egingo zaie, kanpora doazelako, hiztun berriak direlako, eta konektatuta izan behar ditugu euskararekin. Eta ikasketak bukatzerakoan, bai lanbide heziketan zein unibertsitatean, praktikak egiteko eta aukera euskaraz eman, orain aurkeztu berri dugu lanbide heziketarako praktika dualak eta ikasketa dualak egiteko Gipuzkoan euskarazko bide bat, enpresa askorekin, eta hori da bidea, hau da, hizkuntza batek etenik ezin du izan. Eta ari gara, era masiboan euskalduntzen, aurrezkok, eta gero ez daukate aukerarik aisialdian euskaraz egiteko. Hori gure ardura da. Aisialdia ere D eredurantzako bide horretara eroan, eta eremu berriak irabaztea hiztun berri horientzako. Askotan esaten dugunean, oso gaitasun mirari bat da. Nik euki ditut, nik 6 klase euki ditut, eta 6 klase horietatik 3 edo 4 hiztun berrienak. Hau da, guk hartzen ditugu umeak, eta euskeraz irakatzi, behar diogu lehenengo, euskeraz gero irakatzi, arloak, eta ikusten dituzu ordutegiak, eta gero eta ordu gutxiago daude euskararako. Mirari bada, ordu gutxiago. Lengua kastegiana eman behar da, oso kargatuta daukagu, ordutegia hizkuntzekin, daukagu lengua kastegiana, daukagu ingelesa, daukagu euskara, eta gaur egungo gainera gizartean aldatu behar dira metodologiak. Ez da posible gaur egun jarraitzea lehengo metodologiekin. Ez da klase magistralak emon, hiztun berriak ditugunean, eta inolako feedbackik ez dagoenean. Alderdi komunikatibotik aldatu behar dira, didaktika aldatu behar da, eta gramatika gutxiago, esaten dut, gramatika gutxiago hizkuntzetan, eta ahoskotasuna landu, eta ahoskotasuna, ez da magia, ume horiei eman behar zaila aukera hitz egiteko. Eta ume horiek ez daukate aukerarik hitz egiteko euskaraz. Orduan, hori lortzen badugu eta lege berriarekin nik uste dute lortuko dela, gaitasuna hobetzea, baina gero behar dute eremu informalean beste aukera batzuk. Bestela ume horiek euskararekiko motivazioan bere ez daukagu ondo, azkenean dana kontsumitzen ari direlako gazteleraz eta ingelesez, eta ingurune digitala. Ingurune digitala gaur egun guretzako kriston arriskua da, aukerak ez baditugu baliatzen eta eremu hori ere, gitxienez euskararekin eta elikatzen ez badugu, ez? Mundu global batean bizi dira, eta gure aurrak ari dira ingelesez jokatzen Fortnitearekin estatu batuetako batekin, ingelesez, ez daukate inolako problemarik, eta orduan zer eskaini behar zaie? Euskara, euskara, euskara. Orduan bai, hor egia esan lan handia daukago egiteko. Bale. Amaitzen jun behar dugu, eta igual, denboraz, baina, bai, hitz eman nahiko genieke, egia da, streaming bidez jarraitzen ari dien bi galdera ditugu, mireni zuzenduak, esango nuke, titularrak, ze ja denboraz kanpo, baina galdera, da igual, oraintxe aipatu ezun gaiarekin lotuta dago, lanbide heziketan D ereduak duen presentzia horria zeren ondoria dela uste duzu, zergatik lanbide heziketan D ereduak dauka, arrakasta txikiagoa, eta beste galdera badaukagu, ze interesna eskainiko dizkigu administrazioak 2030 urtean euskarazko kontsumoa bermatua izan dadin. Zabaldu gabe, beste eremu batzuk zabaltzeagoaz, baina, behintzat galdera egin eta titular batzuk edo, lanbide heziketa eta euskarazko kontsumoa. Lanbide heziketan momentu honetan, iaia eskaintzaren 40% da B eta D eredukoa, aurrera pauso ikaragarri handia eginda,
eta horre aukera daukagu jarraitzeko hobetzen eta eskaintza handiagoa egiteko, lanpoltsetan eta dauden irakasleak elebidunak direlako, euskaldunak direlako, ez daukagu problemarik. Egia da arazoak ditugula horre biltzen direlako poltsa nahiko handiak A ereduko ikasleenak eta etorkinenak, lanbide heziketako gradu batzuetan, eta horiek ere euskarara ekarri behar ditugu, baina, klaro, ez dakite euskaraz, hori da problema, ez? Lanbide heziketako plangintzaren arabera, datozen urteotan, ia 60-70% heltzeko, eskaintza D-ereduetan eskaintzeko aukera izango dugu, baina nik uste garrantzitsuagoa dela gero praktiken kontua, ez da? Hau da, ematen diezu formakuntza hori euskeraz, baina gero horre jarraipen bat behar du. Lan egiten enpresan edo lantokian ikasten da, ez da? Hartzen da klasean ere, hartzen da hartu beharrekoa, baina gero benetan ikasten dute enpresan. Eta horregin behar duguna da, lanketa bat egiten ari garen aia Gipuzkoan enpresekin, eta instruktore euskaldunak izendatzeko. Hori egiteko ez da beharrezkoa enpresa osoak euskara funtzionatzea, baina instruktore euskaldunak baditugu eta aukerak ematen bat zaizkie era natural baten ikasle horiek gazteleraz bere ez dakite. Kontua da, ikasten dutela, enpresara sartzen direnean eta praktiketara, aurrera pauso handi bat emango dugu, eta horre prestatuta izango ditugu. Eta gero, zailtasun handiak ditugu ere programekin. Enpresek badakite, orain oso programa teknologiko handiak erabiltzen dira, kudeaketarako eta gazteleraz daude. Hori guztia ere, ari gara itzultzen, SAP programa alemana orain momentu honetan itzultzen ari da euskarara, aitzakerik ez egoteko eta enpreseko hori esarri ahal izateko euskaraz, eta beste programa batzuk ere, ez da. Orduan hori lortu behar dugu, lanbide heziketa euskalduntzea, baina gero enpresena ere, eta gaitasuna hobetzea. Eta kontsumoari buruz, esan didazu kontsumoi... Bai, 2030 urtean, nola egin, edo zeintzu diran gakoak, aurrera begira euskarazko kontsumoa bermatu dadin edo sustatu da. Bai, guk daukagun estrategia legintzaldi honetarako da alde batetik kontsumitzaileari, kontsumitzailea konbentzitu behar dugu edo esan behar dugu hizkuntza eskubideak dituela. Hau da, lehenengo eta behin gu aldundu, askotan joaten gara lekuetara, eta uste dugu banketxe baten ez daukagula eskubiderik, edo merkataritza zentro baten ez daukagula eskubiderik. Horren inguruan bagabeiz lanean ja hori zabaldu ahal izateko eta alduntze hori egiteko eta norberak eskatzeko, hori da importantea establezimentuetan eta norberak bere exigitzea eta gero beste alde batetik guk lan egin behar dugu beraiekin, ez? Oraintxe bertan jarriko dugu abian kanpaina handi bat, merkataritza eta saltokietan, eskubide horiek, errespetatuak izan daitezen eta bat egin dugu erakunde guztiek, eta gero erraztasunak eman, ez? Guk kontuan izan behar dugu leku askotan ez dela posible ere. Hau da, gure gizartearen herena bakarrik da euskalduna, 700.000 hiztun gara, eta gizartearen herena gara bakarrik. Hortik gehienak gazteak dira, eta gazte horiek, euskaldun horiek, bizi dira herri handietan, hiri handietan. Orduan nik uste dut, egin behar dela bere beste aurrera pausu bat eta pausu bat emon ulermenean, hemen aipatu den ulermen horretan, ulermen pasibo horretan. Guk badakigu ezingo dugula eroan euneko gizarte osoa, adin batekoak batez ere, euskaltegietako bidea egiten eta hizkuntza eskakizunak eta hori guztia, ez? Are gutxiago orain, ez? Saltoki batean dagoena lanean eta autonomoa danak ez dauka horretarako. Baina bai ulermen minimo batera, eta guk daukaguna buruan da, hoiek erakarri beharren euskaltegietara, joan gaitezen gu beraien lantokietara. Zer behar dozue ulermen minimo bat frutaden da batean zerbitzu euskeraz emateko? Zer behar da? Prezioak, terminologia apur bat eta hori, ez? Euskaraldian ikusi da hori posible dela. Horrelako estrategiak, eta esan, ulermenarekin, jazta, albideratu dezakezu eta zuk atenditu dezakezu euskeraz.
Eta hiri handietan, Bilbo handian, ezkerraldean, horrelako ekimena jarri behar dira martxan. Osea, azten bagara pentsatzen, horre guztiak ikasi behar dutela, eta karri behar ditugula euskara ikastera, bebira, ez dakizein mailatara, ez daukagu zer eginik. Baina ulermena beraien eremu horretako ulermen minimo batera heldu ezkero, gu kontsumitzaileak fruta denda baten, era normalizatu baten, erosial izango dugu. Hori ikasi dugu euskaraldiarekin, zenbat eta zenbat ikerketa egin ondoren, zenbat eta zenbat parte hartu dutenek esan diguten, nik hizkuntzaiturak aldatu ditut farmazian, fruta dendan eta aldameneko tabernan. Horiek ez dira C batekoak edo bebeidunak, baina klas, lortu da, bien partetik, bai saltzaien partetik, eta besten partetik era natural baten hori aldatzea. Orduan posible da, eta nik uste dut helburu egingarrietara joan behar dugula, pentsatu barik denak ikasi behar dugula euskeraz, horretara. Eta ulermen pasiboarekin aurrera pauso handiak egin ditzakegu, batez ere eremu erbaldunenetan. Hortiguaz. Bale, bueno, eskerrik asko, luzatu bera, eskerrik asko Nacho, eskerrik asko Inez, eskerrik asko Miren, da eskerrik asko Leire. Zazoi.